Egun handenek, espero dutenak untsa ziztela eta etxan egoiten ziztela sustut. Erritmoa sobra galtzeko, nik proposatuko dizut entrenamendu txipi bat. Beraz, entrenamendua hau egiten alko duzue horren erdi batez gehienik egina da. Deus gabe egiten alduzu etxan, jara dut materialik duzue behar. Beraz, behar duzuena bakarrik da tapisa bat, beraz, tapisa beharrezkoa, urboteira bat, kiroleko jauntziak bortxaz, eta egiten alduzue edo barnean, edo kanpoan. Beraz, entrenamendua 10 ariketa, ariketa bakotxa eginen duzue 30 segundaz, eta pausatuko zizte ariketa guzien artean 30 segunda. Beraz, hori zaren da itzuli bat, itzuli hori gero eginen duzue minimum 2 aldiz, eta nahi baduzue azkartu edo gehiago egin, egiten duzue 3 edo 4 aldiz. 4 aldiz da gehienik. Horren esplikatuko dizkizuet ariketa guztiak banaka, eta gero zueri zaren da etxean egitea. Beraz, lehen ariketa mountain climber deitzen da. Hortarako, sartzen dira plantxa moduan, eta hemendik belaunak gaiten ditugu bat bestaien moduan. Egiten alda emeki, eta egiten alda lastarka. Biziki importanta, atxikitzen ditugu espaldak eskoaren gainekaldean, ez dira aintzinean edo gibelean, ipurdia ez da gainean, plantxa moduan dira, eta ipurdia ez dira hemen, ez dugu zilatzen bizkarra. Zinez bizkarra susen, eta belaunak gaiten ditugu. Beraz, hori da lehen ariketa. Bigarren ariketa, burpeesak. Beraz, burpeesetan badira 3 maila jaren dugu. Maila zailena, beraz, egin dugu burpees bat osoa, janai baitu. Jausten gira, pompa bat egiten dugu, eta hemendik sukitu, eta jauzi egin. Egiten dut berriz, hemen jautsi pompa bat, berriz ikan, eta jauzi egin. Hori da lehena, bigarren maila, ertaina, gauza bera, jautsi pompan, eta berriziko jauzi egin gabe. Ados? Eta maila aparena, bera izaren da, pompa egin gabe, berriz jautsi, berriz ikan. Beraz, hori da burpees, bigarren ariketa. Hirugarren ariketa, beraz, hirugarren ariketan egin ditugu eritzen dira fant, frantsesez. Beraz, agertzen gira hemendik, ikan uzapixaren egiran berdin da. Beti urratx bat aitzinera, behititu, berrizigan, berazten da. Hemen behititu eta berriziga egiten gira. Beste zangoarekin gero, kaso egiten dugu beti bizkarra txikitza susen, eniz jausten unat. Egiten gira albezain susen. Helburua daukaitea hemen angelu zuzen bat, eta beste zangoan ere bai. Ezagoa da angelu zuzen bat, eta hemen bada beste bat. Albezain susen. Beraz, hori ere 30 segundaz. Gero, laugarren ariketa. Giran ditugu squat. Beraz, simpleki. Largatzen ditugu zangoak hanken largotasunera. Eta hemen jausten gira kadera baten jartzen bagine bezala. Jautsi eta igo. Jautsi, igo. Jautsi, igo. Jautsi, igo. Goio sobera fitu egitea. Bizkarra txikitzen dugu beti susen, biziki importanta da. Eniz jausten unat, eniz lehertzen. Albezain susen. Bosgarren ariketa. Bosgarren ariketan eginen dugu gauza bera, nik gaitan eginen dugu jauzi bat. Squat jump. Beraz, ber gauza, ber lakotasuna. Jausten gira eta jauzi. Jauzi, jauzi. Hori zen bosgarrena. 6garren ariketa, beti squatean gira. Zaren da, squat sumo, beraz, zangoak largatzen ditugu aixetan gehiago. Ados? Eta hor jautsiko gira, zangoak largatuz. Ez ditugu behar muskuloak lantzen. Hemen ere kasuten dugu bizkarra txikitza susen. Eta jausten gira. Jausten gira 30 gradutara, Zazpigarren ariketaren zat egin ditugu pompak. Beraz, pompak egin ditugu belaunen gainean. Ez da hartuko zitzen bezala, 30 segunda luze da.
Beraz, eskuak gure bulajen einean. Ados, jausten girelarik, gure eskuak izan behar dira bulajen einean. Bizkarra susan, jausten gira luja unki arte. Bulajekin, hop, eta gero begizik egiten gira. Simpleki, hori egiten dugu 30 segundaz. Eta pompak belaunen gainean, 30 segundaz. 8. ariketa izan da boxing, beraz, bultzatzen dugu, ne horren gainean, hola, utxik. Hortarako, zangoak lagatu, biztan da, eskok tinkatzen ditugu, eta jotzen dugu airean, sinpleki, 30 segundaz. 9. ariketa, lastra ginen duzu lekuan berean, aztalak ipur dira ekarriz, beraz, albezain fite 30 segundaz, eta azken ariketa, gauza bera, baina belaunak iganez. Beraz, albezain fite, ikaiten ditugu belaunak. Ara, beraz, horiek ziren 10 ariketak. 10 ariketa horiek egiten dituzue minimum 2 aldiz. 2 itzulien artean hartzen duzu 2 minutako pausa bat. Eta hori egiten duzu edo 2 aldiz, edo 3 aldiz, edo 4 aldiz. Zuen, azkenean, zuen gaitasunen arabera. Ara, beraz kura jaun zueri eta segi untsa eta zaindu. Adio!